Imanol Agirre. Imanol, 1913an jaio zen Bilbo. Gazte-gaztetandik erakusten du Imanolek hizkuntzekiko halako zaletasun handia. Gertatzen da, bere ikasketak egiten dituenean, unibertsitatean, ez duela hizkuntzalaritzarik ikasten. Baina, bizitza osoa ematen du hizkuntzak ikasten. Esan behar da, Imanolek etxean ez zuela euskeraz egiten. Naiz eta bere gurasoak euskaldunak izan, garai harretan euskera debekatuta zegoen, eta etxeko hizkuntza gaztelera zuten. Baina, 50 urte zituelarik, erabakitzen du euskera ikastea. Eta ikasten du, eta euskeraren doaiak txundituta uzten dute. Euskera ikasi eta frantsesa, ingelesa, alemaniera, errusiera, arabea ikasten ditu, eta gerora txinera eta beste 5 hizkuntza ere ikasten ditu. Hizkuntza ikasketa honetan autodidakta da. Bere kabuz ikasten ditu hizkuntzak. Eta hizkuntzak ikasteaz gain, epigrafia eta lexikografia ere ikasten ditu. Bere laguna handia den Barry Fell, morroi hau, bere garaian, Amerikako Estatu Batuetako lexikografia elkartearen zuzendari izan zen. Eta bitarte horretan, Imanol elkarte horren kide izan zen. Wikipedia, ingelesezko Wikipediak esaten digu Barry Fellen inguruan, esaten digu bere ikasketak zoologiaren inguruan eta beste gai batzuetan izan zirela. Eta sasi arkeologotzat markatzen du. Esaten du Barry Fellek idatzitako arkeologia eta epigrafiako lanak baliogabeak direla. Hainbat adituk hori diote. Kontua da, Barry Fell honek bazeukala halako euskerarekiko zaletasun bat, eta Barry Fellek esaten du beraiek aurkitutako lexikografiako elkarte horrek aurkitutako hainbat idazkun brontze arokoak direnak itzultzeko ezinbestekoa dela kolon aurreko Europako zibilizazioekin harremana onartzea. Eta harreman horretan euskeraren garrantzia azpimarratzen du. Imanolek 6 liburu idazten ditu. 1926an Sinfonia Incompleta. 1961an La escritura en el mundo, iniciación al estudio de las lenguas literarias. Eta liburu hau garrantzitsua da. Garrantzitsua den bezala, Vínculos de la lengua vasca con las lenguas de todo el mundo, 1980an idatzitako beste liburu hau ere. 1981an ingelesezko liburu bat idazten du, The Origin of the Writing and of Language izenekoa. Eta 1986an La escritura vasca. Horita gero, hiztegi etimologikoa idazten du, Diccionario etimológico de la lengua vasca y de las lenguas de todo el mundo, baino liburu hau ez du argitaratu eta argitaratu gabeak jarraitzen du. Imanolen kezka betidanik izan da, euskerak
eta euskaldunok, Nafarroa galdu genuenetik ez dugula gure estaturik eduki. Eta Gaztela konkistatu zuenetik, garaiaretan euskal gizartean marinel asko zegoen, marinel trebe asko zegoen, eta hori garbi geratzen da, kolonen eskifaia aztertzerakoan, berak dio eskifaia horren portzentai oso handi bat euskaldunek osatzen dutela, aipatzen ditu ere Elkano, Azpeitia, Urdaneta, Agirre eta beste hainbat euskal marinen, eta hauek munduan zehar egindako konkistak eta bidaiak azpimarratzen ditu. Noski guztiak gaztelaren mesedetan. Euskararen eta euskal idazkeraren sorrera. Bueno, esaten digu nola garaiaretan gizakiak elkartzen diren gaur egun euskal kantauriar babeslekua deitzen den inguru honetan. Inguru honetan, gizaki hauek bertako kobazuloak erabiltzen dituzte bizitzeko. Eta bizitzeaz gain, beraietan labarretako pinturak, artelanak egiten dituzte. Artelan horietan, paleolitiko hasieran, gizakiak eta basa animaliak agertzen dira. Baina, gero, pixkanaka, gizakiak eta basa animaliak agertzeaz gain, ikur eta zeinuak agertzen dira. Ikur eta zeinu horiek goi paleolitikoa eta geroztik badatoz landuagoak izaten. Eta halako batean, ikur horiek eta zeinu horiek esanahia hartzen dute. Barrifelek erabiltzen du esanahi horien taula egiten du, eta hortik sortzen da euskal agaka deitzen dena. Euskal agakak baditu 36 ikur eta ikur horiek taula horren bidez itzuliz osatzen dira hitzak, euskerazko hitzak. Esan beharra dago, idazkun horiek brontzearokoak direla, alegia gure garaia baino 3300 urte lehenagotik hasi eta gure garaia baino 1200 urte arte brontzearokoak alegia. Eta latina berriz esan behar da gure garaia baino 750 urte lehenagokoa dela asko jota. Orduan, euskal ikur horiek askoze zaharragoak, aintzinagokoak dira. Horrek esan nahi du, latinak ezer gutxi eman digula guri. Gazteleraren sorreraren inguruan esan behar da, baietz, lehendabizi, hori, gure garaiaren hasieran, gure garaieko lehenengo urteetan, erromatarrak Euskal Herrira iritsi zirenean,
bertan euskaraz hitz egiten genuela eta latina ekarri zutela, baino gure gizartean eta Europako gainontzeko gizarte gehienetan bezala, latinak ez zuen mamitu herrian. Izan zen, goi mailako jendearen eta elizgizonen kontua. Baino, herriak ez zuen latina erabiltzen. Kontua da, gaztelera sortzen dela euskal eremuan. Sortzen da euskaldunok bizi gareneko bazter honetan. Eta latinak bere ekarpen txikia egingo dio gaztelerari, baina gaztelerak daukan hiztegiaren zatirik handiena euskeratik jasoa da. Hiztegi etimologikoa. Etimologia zientzia bat da. Hizkuntzalaritza alderatuaren zientzia bat. Eta ez da oinarritzen suposamendu batean edo uste batean. Zientzia bat denetik, gauza zehatzak adierazten dute nola gauzatzen den etimologia hori. Kontua da, gaur egungo hizkuntzalariek beraien burutazioetan egiten dituztela hizkuntzen familiak sortu. Eta hizkuntzan familia horiek noski, batzuk badaukate latinarekin hartu eman handiagoa eta beste batzuk txikiagoa. Baino argi utzi behar da, naiz eta hizkuntza altaiko batek eta euskerak hartu eman txikia daukan, eta euskerak eta latinak harreman handiagoa daukan, harreman hori hasten da brontzearoa eta gero. Bai? Eta hor ikusten da nola euskal agatatik ondorioztatutako hainbat hitz ez datozela latinetik euskerara. Adibidez, errege, latinez res, regis, regere, edo soro, solu, solus, latinez, edo adin, latinez aetas, aetatis, edo dona, latinez domina. Kontua da, hitz horiek badaudela. Barrifelek itzulitako idazkun haietan, eta horrek esan nahi du hitz horiek euskeraz bazirela latinak bereak eduki aurretik. Orduan, latinak ezin izan digu maileguz guri hitz horiek eman. Norbaitek maileguz hartu baldin baditu, latina izan da hartu dituen. Eta hor dago, gure Imanol Agirreren hiztegi etimologikoaren garrantzia.